gauzako ditu, gutxienez 50 minuta dauka. Ai! Bueno, lasaitu, nik badaki zer egin dezakezu. Zer basurdean zer egin dezake. Eta basurdeak esan zion orduan. Pasa joanek gana joan, beitu. Nire esan du dit muturra. Uste zer dago horrein. Eta zimeretak esan ditene, zaindu diola. Hori egingo du, baina poliki joan behar. Ai, agur. Orduan, euzangoa, poliki, pasa joanen etura. Izquierda media vaya. ¿Tú?